Bideo honetan, hasteko hidrokarburoen sailkapena egingo dugu. Sailkapen horretan ikusiko dugu nola dauden kate irekiko hidrokarburoak eta kate itxikoak. Bideo honetan bakarrik ikusiko dira kate irekikoak. Ondoren definituko dira zer diren alkilo taldeak. Eta alkilo taldeak lotzen direnean kate nagusi batekin, nola sortzen diren eta nola izendatu behar diren alkano adarkatuak. Ikus dezagun orduan zein dan hidrokarburoen sailkapen orokorra. Alde batetik, hidrokarburoak bi multzo handitan sailkatzen dira kate irekikoak direnak eta kate itxikoak. Kate irekia, izenak adierazten duen moduan, esan nahi du katearen muturrak ez daudela lotuta. Beraien arteko loturarik ez dago. Beraien artean lotura bat balego, honelako forma geometriko bat lortuko gendun. Ero honelakoa, hirukia, karratua, pentagonoa. Beraz, kate irekikoak, muturrak ez daudenean lotuta eta mutur horiek lotzen badira, kate itxiak agertzen dira. Kate irekikoen barruan eta kate itxien barruan ere, ikuiko ditugu hidrokarburo azeak eta hidrokarburo azegabeak. Zer esan nahi du azeak? Konposatu horiek, azeak direnak, bere molekuletan ezin dira ja hidrogeno gehiagorik sartu. Karbono atomoek horretarako loturarik ez dutelako. Beste modu batera esan da, agian errezago ulertzeko, hidrokarburo azeetan lotura guztiak bakunak dira. Eta lotura bikoitz edo hirukoitzen bat agertzen bada, orduan esango dugu hidrokarburo azetu gabea daukagula. Ikus dezagun orduan, sailkapen honetan agertzen diren adibideen artean, zein izango da zuretzat hidrokarburo azea. Lotura bikoitzik, ez hirukoitzik ez duenetako bat, hemen daukagu, beste bat hemen, eta agertzen diren beste guztiak, berriz, hidrokarburo aze gabeak dira. Lotura bikoitzak edo hirukoitzak agertzen direlako. Jarraitzen badugu begiratzen zer esaten duen sailkapen honek, ikusten dugu kate irekia duten hidrokarburoen multzo handi horretan, alde batetik, azeak eta azetu gabeak izen bat hartzen dute. Azeak izango dira alkanoak. Eta azegabeak izan daitezke alkenoak lotura bikoitzak agertzen badira eta alkinoak lotura hirukoitzak agertzen badira. Beraz, kate irekikoak, azeak eta azetu gabeak sailkapen honetan agertzen dira, eta ikus dezagun orain kate itxikoak. Batzuk izango dira azeak eta azetu gabeak ere bai. Baina kate itxietan ziklo bat eratzen denez, ziklo alkano edo ziklo alkeno edo ziklo alkino. Ziklo horrek adierazten du forma geometriko bat agertzen dela. Bestetik, beste multzo bat da aromatikoena. Horrek danak dira bentzenoaren deribatuak. Bentzenoa da eraztun hau eta berarekin zerikusia duten guztiak aromatikoak deitzen dira, ero bentzenikoak ere bai. Laburtzeko, hidrokarburoak dira hidrogenoz eta karbonoz soilik eratutako konposatu organikoak. Eta hemen ikusi dugun moduan, izen barri batzuk agertu dira, eta irekiak eta itxiak izango dira multzo nagusiak.
Gero, barruan, lotura bikoitz, hirukoitz, ero sinpleak agertzen diren arabera, edukiko ditugu aseak eta asetugabeak. Hasiko gara orduan, sailkapen horretan ikusi ditugun kate irekiko hidrokarburoekin. Kate irekia, hau da, muturrak lotuta ez daudenean, ez da forma geometrikorik azaltzen, muturrak ez daudelako lotuta, hor garrantzitsuenak izan daitezke alkanoak. Alkanoetan ez da inolako lotura bikoitzik agertuko eta lotura guztiak izango dira sinpleak, era honetakoak, karbono eta karbonoen artekoak sinpleak izango dira. Horrek eramaten gaitu formula orokor honetara, hau da, hidrogeno kopuru eta karbono kopuruaren artean erlazio hori dago. Hori isomeriarako oso lagungarria izango da. Hidrogeno kopurua izango da karbono kopuruaren bikoitza gehi bi. Baina karbono kopurua, N moduan adieraziko duguna, izan daiteke 1, 2, 3, 4 eta horrela kateak luzatuz doaz. Holako konposatu guztietan erabiliko dugu atzizki bat, hau da, beti konposatuaren izena amaituko da ano atzizkiarekin. Hori beti erabiliko dugu lotura guztiak bakuna direnean. Baina, karbono kopuruaren arabera erabiliko ditugu aurrizkiak. Karbono bakarra, met, karbono bi, et, 3, prop, 4, but, eta hortik aurrera aurrizki grekoak erabiltzen dira, pent, 5koa, 6koa, ext, 7koa, hept, 8koa, oct, eta bar. Beraz, anoz bukatu eta aurretik erabiliko dugu aurrizki bat karbono kopuruaren arabera. Orain definitzen ditugu alkilo taldeak. Kontuan izan behar duzu, alkano batean hidrogeno atomo bat galtzen denean sortzen den espezieak dauko lotura bat egiteko aukera beste kate batekin. Imagina dezagun, metanoak hidrogeno bat galtzen duela. Metanotik ano atzizkia ordezkatzen dugu hiloarekin eta lortzen dugun erradikal edo alkiloa metiloa da. Etanoak hidrogeno bat galdu ezkero etiloa lortuko genduke. Propanoak hidrogeno bat galdu ezkero propiloa. Butano batek hidrogeno bat galdu ezkero butiloa sortzen du. Badaude izen berezi batzuk eta hemen dago ikasi behar duzun bat isopropilo izenekoa 3 karbono ditu, baina ez daude linealki lotuta eta izen berezi hori erabil daiteke ere metil etiloaren ordez. Metilo bat etilo batekin lotu dalako, baina gehien erabiltzen dena da isopropiloa. Kate hauek, orain, beste kate nagusiarekin lotzen direnean, alkano adarkatuak lortuko dira. Zer da alkano adarkatua? Horrela deritze, hidrokarburoen hidrogeno atomoak katea karbonatuarekin lotzen diren alkilo taldeez ordezkatzen direnean. Hau da, horrela eratzen diren alkano adarkatuak. Honek esan nahi du, aurretik ikusi ditugun alkilo taldea kate nagusi batekin lotzen direnean, kateak ez dira linealak izango adarkatuak baino. Nola izendatuko diren alkano adarkatu hauek, zaindu behar dituzu nomenklatura urrengo arauen arabera.
Zein da lehenengo araua? Lehenengo arauak esaten du zein izango dan kate nagusitzat hartuko duguna. Kate karbonatu nagusia izango da posible diren desberdinen artean luzera handienekoa. Hau da, karbono atomo kopuru handiena duena. Kopuru bereko bi edo gehiago balegoz, ordezkatzaile gehien dituena izango da hartuko duguna kate nagusitzat. Bigarren adibide honetan ikusten da kasuan aukera bi daudela kate nagusia hartzeko 6 karbonokoa. Ikus dezagun 1, 2, 3, 4, 5 eta 6, ero orain urdinez markatuko dugun 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Zein da bietatik hartuko duguna? Hasieran horizontalean berdean jarri duguna, ero orain L bat eginez hartu dugun katea. Biak dira 6koak, baina hemen esan dugun moduan kopuru bereko bi edo gehiago egonez gero, ordezkatzaile gehien dituena hartuko dugula. Zein da ordezkatzaile gehien duena? Berdeak 2 ordezkatzaile ditu. Eta urdinak bakarra, isopropilo bat izango luke. Orduan, zein da kate nagusia? Berdea, ero horizontalean hartu duguna. Gero izendatuko dugu konposatua, baina orain bakarrik begiratuko duguna izango da zein dan kate nagusia. Eta erabaki dugu izango dela hau. Orain, egin behar duguna da izendatzen hasi. Horretarako, badakigu ipini behar dugula X 6koa da eta ano atzizkiaz bukatu ez dagoelako lotura ez bikoitzik, ez hirukoitzik. Lotura guztiak sinpleak dira. Baina nola izendatzen dugu hemen dauden alkilo taldeak adierazi behar da nun dauden kokatuta. Horretarako, alkilo taldeak, bigarren legeak ero bigarren arauak esaten digun arabera, alkilo taldeak ordena alfabetikoaren arabera izendatuko dira. Ikusten duzu, bat dala metilo bat, eta bestia da etilo bat. Orduan, etiloa ipatuko dugu, metiloa baino arinago. Baina, talde horien izenak beharrezkoa dute posizioa adierazten duten lekutzailea, zenbaki lekutzaileak. Zenbagarren tokian dago metiloa eta zenbagarren tokian dago etiloa? Horretarako erabaki behar dugu nondik hasiko garen zenbakitzen katea. Ikus dezagun, 3. legeak honetaz zer esaten duen. Kate nagusiko karbonoen zenbakitzailea, lekutzailei zenbaki txikienak esleitzea ahalbidetzen duen katearen muturretik hasten da. Zein muturretik hasiko gara? Lekutzaileak ezkerretik hasita ikusten duzu 1, 2, 3, 4 eta 5 direla lekutzaileak. Eskuinetik hasita berriz 2 eta 3, zenbaki txikiagoak dira. Orduan, badakigu zein izango dan gure zenbakitze egokia. Eskuinetik hasi kate hori zenbatzen. Eta ipintzen ditugu orduan zenbakiak. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Bigarrenean eta 3. Horrek dira erabili behar ditugun zenbakiak lekutzaile moduan. Orduan, izena izango da. Anos bukatu, X aurretik 6koa dalako, eta etil eta gero metil. Etiloaren aurrian, gidoitsu batekin, 3 bat. Etil eta metiloaren artean, adierazi behar dugu metiloa nun dagoen kokatuta, 2 batekin. Eta kontuan izan, hemen esaten zaizun moduan,
hitzen zenbaki lekutzaileak marratxo baten bidez bereizten dira. Hitzak etenik gabe idazten dira. Beraz, zenbaki eta letren artean beti ipiniko dugu gidoitxua. Ze gertatzen da, laugarren arauak esaten duen arabera, zenbait alkilo talde berdin badaude, hurrengo kasuan gertatzen den moduan. Metilo bi agertzen dira karbono honetan, bigarren karbonoan. Horregaitik, esan behar dugu, dimetil. Eta bi eta bi. Beharrezkoa da biak ipintzea. Bigarrenean eta bigarrenean bi metilo daude. Gero, laugarrenean eta bosgarrenean etilo bi daude. 4,5 gidoia dietil. Eta amaitzen dugu heptanoarekin, aurrizkia hept izan da eta atzizkia ano.